Martxan da musikako hogeta margarren ipuin lehiaketa, aurkeztutako lanak euskera zidatzita egon beharko dira, ipuinak zubieta errota liburutegira eroan beharko dira apirilaren bata aurretik. Gaia librea da, bertan irudimena, sormena eta itxura hartuko dira kontutan. Saribanak eta festa apirilaren bostean, ostiralez izango da arratzaldeko seiter dietan, subieta errotan bertan. Musikarrek hartu dezakete bakarrik parte, gehienez amarrorri. Maia bakoitzetik, sarituak izango diren hiru ipuñak urtero bezala liburuskan argitaratuko dira. Ipuinean ez da izenik jarri behar urteak bakarrik eta maia desberdinak izango dira. Bost, maia desberdin, A maia, zazpi urte arte, B maia, sortzi amar urte bitartekoak, D maia, amaika amabi urte bitartekoak, E maia, amairu amala urte bitartekoak, eta F maia, amabost urtetik gorakoak.